Kaixo familiak, bagatoz beste errezeta errez eta oso osasuntsu batekin, bale? Gaur frutekin egindako errezeta bat egingo dugu. Errezeta danak moduan balixo dabe danak berdin-berdin bai gozarirako, bai hamarretakorako, bai afarirako, ez? Edozein jatorduetan jan ahal dugu edozein elikagai, ez? Berez daukagu oso sartuta gozaria izan behar duela modu baten, bazkaria beste modu baten, bueno, edozein elikagai balixo dozku edozein jatordurako. Baina, bueno, gozarian bai da egia, gutxinaka ohitu garala ez osasuntsuak diren eta jangarrixak diren produktu industrial larregi jatera, ez? Askotan gozariak, bueno, hortan bihurtu dira, ez? Azukre askokin, holako galleta industrialekin edo zereal, azukre asko duten zerealekin, eta askotan hortikan urtetzia kosta gutxi ja. Bueno, ba, aukera ezberdinak bilatzen jutia politxa da. Elikagaiekin egitea, gozaria garrantzitsua dalako, elikagaiz topera eskolara juteko, bueno, indarrakin eta oreka batekin, ez? Orduan, bueno, errezeta hau oso goxua da eta aurreko danak moduan oso erreza, bale? Zer beharko dugu? Bueno, beharko dugu, eta hasiko gara ja prestatzen, bi platano, 20 bat gerezi, olo malutak lau koilarakada erabiliko ditugu, olo edarixa edo, bueno, edari vegetal bat edo esnia hartzen baldin baduzu esnia, eta gero fruitu seku batzuk, intxaurrak berriz ere kasu honetan badakizue intxaurrak oso, bueno, garrantzitsua da, egunero eskukadatxo bat, eta bueno, hemen edo han sartzea garrantzitsua da, gaur hemen ipiniko ditugu. Orduan, hasiko gara, olo maluta lau koilarakada beratzen uzten olo edarixan, bale? Gutxi gora bera, bale. Bi, hiru, eta lau. Pauso hau aurretik egiten baldin badugu, bueno, ba, pare bat ordu edo ordutxo bat nahikoa da. Ordutxo bat lehenago, bueno, bigunagoa egongo da eta errezago, finagoa geldituko da berez, irabiagailua pasatzen dugunean, bale? Holan be, momentuan behin ahal dugu, ikusten duzu. Alde batetik beratzen dagatzen dugu olo malutak, bestetik fruta, sartzen dugu, holako bol baten. Nik probeta bat erabiltzen dut, bueno, ni sendagaigilea naiz eta elikagaia zalantza barik dela gure sendagai garrantzitsuena oso oso argi daukat. Holako, gosari batek ez dozku gaixotasun batetaz sendatuko, ez? Baina bai lagunduko dozku holako elikagaiekin, elikatzen baldin bagara, bai lagunduko dozku gaixotasun asko saihestera, bai? Orduan, gogoratu fruta, fruitu zikuak, elikagaia sartzen ditugun bakoitzean gure errezetetan, hor sendagai preventibo zoragarri batzuk sartzen ari garela, bale? Orduan, garrantzitsua da, bueno, ba, gure platerretan, gure lapikuetan sartzen dugun dana osasuntsua izatea. Bueno, bi platano sartuko ditugu. Gogoratu holako elikagaiekin eta umien, hauek ikastaro hauek umie, lasaiko umientzat prestatuta daude, ez? Orduan umien inguruan berba egiten dugu. Eta elikagaiak diranean, elikagaia aukeratzen dugunean, nik umiekin, uste dut aurretik ere esan dugula, guk gurasook aukeratzen dugu zer jan behar duten eta beraiek zenbat. Beti ere elikagaiak aukeratu baldin baditugu. Nahi dut esan, ume batek holako krema hau pila bat gustatzen bajako eta holako katilu handi handi bat nahi baldin badu jan, ez dago inongo arazorik. Ez da zergaitxikan neurtu behar, beti ere elikagaiak diranean, bai? Bueno, 20 bat, gerezi, ezurtxoak kenduta. Bueno, ezurtxoak kentzeko, erakutsiko dizuet, bueno, nik zelan egiten dut. Badaude hortarako berezia diran aparato batzuk, baina bueno, ez du nik uste dut pena merezi. Bueltatxoa emoten dut hau, tik, eta bera bakarrik urtetzen da. Eta bueno, gero ezurtxoa. Atera eta listo. Fruta nahastuko dugu. Olo malutak, beratzen utzitako olo malutak gehitzen ditu. Gelditu zaigu, bueno, niri horrela gustatzen jata, baina nahi baldin badugu potolotxuagoa, olo maluta pixkatxo bat gehiago botako diogu. Orain ipiniko diogu gainean, punto kirrinkari bat emoteko, zeo zer, bueno, mastikatzeko baita, eta, bueno, holan oso ondo gelditzen delako fruitu zikua. Etxian ume txiki txikiak baldin badaukazue, 3, 4, 5 urtera arte gutxi gora behera hor inguru, ez dago gomendatuta, ez? Ume txikiak ezin dutelako osorik jan. Orduan, aukera oso ona da, edo edozeinentzat baita, baina gaur nahi neban ipini, fruitu ziku krema koilarakadatxo bat hemen bertan bota. Holako kremosuagoa gelditzen da, eta orduan ume txiki txikitxuentzat super aproposa. Fruta, olua eta fruitu sekua. Oso konpleto eta dana batera, bale? Gereziak, bueno, edozein frutakin egin ahal da, noski. Baina gereziak eta platanoa oso gozoa gelditzen da. Ipiniko diogu gainean intxaur batzuk. Ui. Ba, horrela daukagu gosari oso oso gozoa, benetan oso gozoa gelditzen da, eta esaten zuet, fruta, fruitu sekuak, olo malutak, osea, zoragarrixa, eta bueno, oso aproposa gosaltzeko eta indar askokin eta zoriontsu ikastolara juteko, bale? Probau eta kontauko eztazue. Patxo bat!